Kristinenia Donostiako artealdean dagoen parke bat da, eta gaur eguneko ofiziozko liburu bat. Magdalena liburuaren protagonista da eta egunero joaten da parkera atei hori buskutuzkak ematera. Eta parkeko zaindariak batean horrein dilekatu zen balada bat mutatzen dio. Hori horri ondoren, Magdalena balada horretatik bere historio bero narrazio propioa egiten du eta oso kontakizun abelatxa da, bera liburu irakurtzera gomendatzen dizuegu. Izan ere oso liburu irakurtzaile eta polita da. Eta hori gutxi balitz oso irakurtzera zara, beraz, irakurtzera.